Pirintarrok martitzen on, hemen txaukau gure platoan kurri usaia, ez da, zigor? Beste behin. Behin. Maite dugu kurria, gauza dire moduan, eta bitxikeriak itxein goitu gaur kurrian ondoan, beraz, ez dakizu ze plateretan ere erabiltzen duten. Kurria? Bai, gero aurreratuko izan bat. Gero kontako ez da. Bai, zuk aurrera zurea. Egia da, koiarakada batekin, baselako aroma sortzen dan hementxe sukaldian. Nik kurria erabilikot, noski, kroketa batzuk itxeko oingoan, eta kroketak joango die, oiaskoak kurri erara, baina kroketa bolan. Eta hortarako ez du ingo oiaskoak kurri erara da gero soberakinekin kroketak egin. Baizik eta, dana batera, joango nasa saltzen, eta egia da, kroketak itxeko modu original bat. Gabona kontxoia segitxuan bueltan, eta, nik urdai azpikuko gustaten jate, baina batzukoran aukera bezala, ez? Behin, aldatzia ero ondo etortzen da, eta baina, baulako, beti ez da, espezia ezberdin bat erabilita, erabat aldatzen da receta bat, Bai. Nik ongarri bat ekarri zut, nik gaurko nire receta ez da, holan, plater bat ez dugu prestatuko, Japonian oso famatua den ongarri bat daukate, deitzen dena, furikakea, eta hau da, beraiek erabiltzen dute, gero, ez da, fideo batzui botateko, janari pilo batik gainetik botatzeko, eta izaten dute, hor, txian, poto baten, da, gero, botatzen diote. Orduan, gero, fideo batzuk ingo ditugu, soba erako fideo batzuk, eta hau gainetik botako dugu, baina berdin da, arrautza frigitu bat ere botatzen badio zuen, kriston nortasuna eta zapore ematen dio, eta, esateko, esaten duguna beti aldatzera, eta zapore berriak probatzera gatoz gaurkoan. Oso ondo, probako ditugu bai, eta kausunotan kroketak izango die lehengo errezeta, eta errezeta, holaxe. Lehengo oiasko paparra 20 minutuz zu ertainean egosiko. Hotza dauenean, sardexka, labanakin edo robot batekin aragia desegin eta gorde. Bitxartian tipula txikitua gurinetan erregozi, garden geratu arte, gero irina bota, apur bat txigortu, korria bota eta nahasi ingo. Esneakin bexamelai gorputza eman etengabe eraginez. Gatze zuzendu, bexamela oiaskoakin nahasi da erretilu baten zabalduko film paperakin estaritia osten usteko. Gero izango da bolatxoak itxia, irina, arrautza eta ogi birentutik pasatzea eta zerbitzatzea. Beraz, hasiko algea. Hementxe lehengo. Baukau ura iragiten. Gatza. Bai. Eta sartuko oiasko paparra hau, jeitxingo. Hori egostera, ez? Hori egostera. Hori da, egostera edo, horako soberakinak aukitzen badugu, asteburuko oiasko erreakin edo, horrekin bebai? Bai, oiasko saltza sobratu zaizuela, oiaskoak kurrierara sobratu zaizuela, orduan pauso esken nukein beharko, ura mamurtu eta horrekin kroketatzeukin, ez? Hori da, hau, neurtu ingot, 20 minutu, edo, azkenian igual 15 usten dugu, eta hemen txekoan gonaz tipula erregosten. Azkenian, oinarrixan zango da, tipula eta oiaskuena. Beraz, tipula, gurinetan erregoziko, baina, gurina ez erretzeko, bakizue, oliba olio txorrota da bai, komeni dala botatzea. Beraz, kurria esan dako, hemen lehengunian Patrik kurri ostoak ere ekarri zituen, eta azkenean behin baino goiagotan hemen azaldizu kurria ez dela espezia bat, baizik eta espezia nasketa bada, ez? Guk hemen ekartzen duguna, eta han famili bakoitzak bere espezia nasketa ezberdina daukala, eta hau, generazio pasatzen dute, eta urtetako sekretu omen da etxe bakoitzan, eta gero zer esanik ez, sukaldari bakoitzak, ez? Orduan, gu kurria hemen askotan ere du, baina nik sekula. Ez duena probatu, zu imaginatu, kurria zerbait eroa, Patri, ez zu zerbaitetan, holan, erokiri bat, kurria horrezin da, erabile. Txokolate trufak, nik behin probatu nitxun, txokolate trufak kurriakin, eta hostien jatetxe baten. Bai, eta? Argo, xue zauzen, Bai. Bai. Nik zerbait tipiko haua, sasoi ontakoa. Gabonetan, turroia. Turroia, Bai. Turroia egin dute hor dago Turronesa Polonia olako marka bat, eta egin daukala kurria, kokoa eta mangoa. Orduan da... Bitxia kombinazioa, ez? Bai, gazigoso, bizi, gero mangoaren leundura eta izango eta esatuzua. Egin badute, ni beti esaten dara. Hemen, aipatu genituen honek, txoko torrezunoak ero horrek ere bai. Norbaiti hori asmatu zuenak, gero probatu zuena lehen aldiz, eta gero komerzializatu zuenak esan zuen, ostra, hau, ona dau. Ni egia esan, ez zait gehiagi gustatzen. Gastatu dut, eta ni emaiazu txokolatia, eta ero nahi baduzue, jango ditut horre torresnoak,
aparte, baina bia batera nire zitzaidan gustatu. Ba, honekin berdina. Ni hortan turroietan oso klasikoa naiz. Gogorra, txokolate duna ere jan aldut, ero biguna. Ni Hiru txokolate horiek. duna. Txokolate duna, hola, naukala arroza... Hori ez, pustua. Bueno, hor, bakizu goi mailako sukaldariek eta oin urtero, juten dira, eta holako badaude turroi enpresa famatu batzuk, zeinek hartzen dute, eta holako sukaldari handi baten, Michelin izardun handi baten, turroia ataratzen du, ez? Eta hor badaukike da kosta, honedeko, holako plater bat deitzen dela, el bosque animado, ez? Eta hor tartean, pinu turroi badauka, eta horretako pinaziak, bai, gero, bere pinuaren ostoaren da indako lako infusia, plater horren barruan, beste osai batzuekin batera, dago hori, turroi hau, esatu zula. Bueno, atara badu, eta bera jatetxean badauka, zerbait ona izango, Angel León, itxasoaren, sukaldarea deitzen diotena, hiru Michelin azar. Alga turroia. Benetan? Ez, algana ez, okerragoa. Planktonara, Planktonan turroia, eta bakizu honek asmatu zuela, planktona hartu, hautz bihurtzen zuen, eta egia da, nik hori ezagutu dut behin, planktone hori probatu dut, txorienen behin izan dugu, eta egin genituen kokotxa faltzu batzuk. Kokotxa faltzu horiek, atzoko trampantojoa moduan, ziren egin jaskenean, ez zeukaten arraian ez zer, bakarrik zeukaten, erabiltzen zan, honek olata hauek egiteko empanadillak, horrek egozten baituzu, testura da, holan, gelatin osoa moduan, kokotxa bat izango bazan moduan. Eta gero... kokotxa vegano bat, ez? Bai, gero planktona zeukan, orduan planktona izan da... Planktona ez da landaria, planktona morro txiki-txikia dira, hori da balea jaten dutena. A ber, zuk ez duzu ikusten, Bob Esponja? Ba, ez daukat oindukan oiturarik. Bob Esponja planktonek zer egiten du. Nahi dio lapurtu kangrejo jaunari bere hamburguesaren errezeta sekretua. Eta plankton da, txiki-txikia, gure antzerakoa, baina oso gaiztoa. Eta ez da izan, olako samorretxo txiki bat, hor agertzen da, eta hor dakidu, honek irindako turroia ere badukagu. Gero, kontatu pixat errezeta eta nik jarritu gut. Guk kasunetan ez daukau planktona lurrera goiaz, eta daukau oiaskua egosten, 20 minutuan, eta hemen daukau gurina eta olixua tipulaken. Baina, nik etxetik ekarri oia, hemen gure oiasko paparra, ja egosita, ez? Hemen bi aukera dauz, bata, eskuakin itxia, holan mamutzia, sardeskaren batekin, edo robotakin bebai egin geike. Beraz, nik... Pusketa nahi baditugu, ez? Aukera erosoa aukeratuko dut, eta... Robota, alegia. Robota. Eta robota nahi got. Oso, no? Angel Leone dauka, gero egiten du beste, gazta urdina, irasagarra eta intxaurrezko turroi bat ere badauka. Hemen badago, Euskal Herrian egiten da bat, latxarriarekin da indako turroia ere badaukagu. Idia Zabalekin ero egiten dan turroien bat ero omen dago baita. Albert Adriak Garagardo turroi bat egiten du. Hau da, Malta eta lupuluarekin. Turroia ia gaur egun danetari dauz. Danetari. Egia da, badago marka bat, katalan oso famatu dana. Supermerkatutan eta goten dana. Eta Euskal Herrian uste dut denda berea ere badaukala, nik ondano bere dendan, Katalunian zerritan sitxesan. Egon ginen, eta denda zeukaten, eta egia da, sukaldare handiekin kolaborazio asko egiten dituztela. Eta zeuskaten, baina imaginatu altzaren zapore guztietakoak, eta askok ez daukate zentzurik, esaten zuna, turroi batekin ezin dituzunak, imaginatu, ez? Hore dauka bat gintonik turroia. Gintonik turroia? Bai, Albert Adriak, Ferranen anaiak asmatutakoa, eta gintonik turroia. Gaur egun ez daki ez asmatu. Trampantojo bat. Bai. Egi esan, hau esatute, Garagardoan eta nagusien dako, pentsatu da, nagusien gantz, egia da, Garagardoa, bada hori gauzat, umeketan, eta haitxe probatzen da, ez. Baina inoiz entzuten bezu probatzen baute Garagardoa, Garagardoa ez da gozoa esateko moduan. Umei beti egin dute, ze txarra. Eta gero, nola aldatzen zegoen txipa, Ni nahiz oso Garagardo zale, baina... Egia da, horrek zaporiak oitxuin bizarenak lehengo, horrek jatera. Niri turroiakin horan, atentzioa ditu doztana da, Bilbon, ez dakit donostin geratuko da, baina Bilbodan hiri haundixakin, badauz, turroi den da, bi edo hiru haundi haundixak, zabaltzen dagoenak,
urte osoan zierta, saltzeituzte bai, sos gixak, kafeak eta beste gauza asko, baina turroiak pila bat danik esaten dut, baina honek, hainbesterako ematen dau, hain den daundixa zentruan zabaltzeko urte osoan ziar. Baina jenteak... turroian kontsumoa... Bueno, baina txokolate, niretzako, gustatzen zaizun turroia txokolatezkoa, hori txokolate tableta bat erostea moduan da. Osea, egongo da jendia, noizian bai mokatutxo bat jatia... Daukagunez oso hiltzatuta, sasoiko edo garaiko, ez dakit, produktua da? Baina, ogitorradak. Aste santuko zerbait da, eta gaur egun briotz ogitorradak eta dauzkagu, leku guztietan, urte guztian, egia den, lehen bazauden, kruspeta, puñueloak, horiek ere, bakarrik goten ziren, oso momentu puntualetan, gaur egun, tokipila batetan, euskazu, eta honekin, berdina ikusi dute, badagoela, eta batez ere, zabaldu danetik zapore merkatua, nahi duzan, lehen, horren euskan, 3 zapore, 3, eta gaur egun zenbat dauzkau dozenaka daude, zaporez berdinak orduan, emate izaukera, aste bakoitzean bat ezberdina probatuko dugu, eta... beste batek esango dau, berdinak kroketakin. Lehen urbai azpikokuak eta eltzekarianak zauzen. Eta gaur egun, oiaskoak kurrianak bebai. Hementxe, irina gehitxuet 50 gramo, eta txigortu ingou, ikuste duzu, kolore hau auki arte, azkenean, irinez bau txigortzen, honek eratzen jako, gero, gordinan zaporia. Beraz, apurtxe bat, kosin hau, ia dugu, eta niri ontxe gustatzen gat kurria botatzea. Vale. Erregabe, kurriak eta honek espeziak eta bakizu temperatura altuak ez dituztela ondo eramaten. Orduan, paella bat iten dugunean, piperra botatzen duzunean bebai, pixkat hor txigortu, eta gero, bota bat duzuen likidoa gainetik. Dagoa, kasuntan, ez nea gehituko jo, bexamel bat inbardu. Eta honeia beste kolore bat. Eta usaina batez ere. Hori da. Beraz, esnia barrura, sua gora, apurtxo bat, eta ontxe mugituko. Hau, tranpato joen munduan zer izango zen, eolako kuia krema bat? Kalabaza krema bat? Oin laizter hasiko da hori, laranja bihurtzen. Atzo tranpanto joak izan genituen orden, badago Kazerezen bat, Guadalupeko odolki turroia. Udolki turroia. Baina turroia da edo odolkia da? Ez, odolkia da. Eta da odolki gozoa. Itxura eta ematen diote horrena, eta testura. Turroi bat izango zen itxura da, baina azkenean sujate duzune izanak esaten dizu, odolkia da. Ez dauka zekusi ditu turroiarekin, eta gazia da. Dago beste bat, el pan negro de Mariluz jatetxean, honek egiten dute, hau nire bai ezaila gehiagik gustatuko. Urdai espiko onduaren turroia. Eta honek dauzka urdai espiko pusketak turroian. Hau da, txokotorrezno horren moduan, txokotorrezno azkenean hori da, honek urdaia... Nun erosi zein Burgosen? Hori ez, Arnedion, Arnedion erosi gendun, eta ikusi zen duen desatuzu, ostra, hau, probatu behar dugu, erosi behar dugu, probatu nuen, oso ondo. Ez dago esateko moduan, hau ez dago jaterik, baina nik ez dut berriro erosi. Egia da, dauzela produktu batzuk behin erosi dituzula bakarrik, ez? Nik behin erosi nabe bai txokolatea antxoa zaporeakin. Santoian nahuela, eta, txokolatea, eta zan txokolate bat, puntu gazixakin, baina da hori, bitxikeria bezala probatzen dozu, oin. Holan, egunerokotasunean etxian aukitzeko, da, erosteko, laguna itxantxaren bat itxeko, probatzeko kuadrilla, baina ez da gauza bat... Oso arrakastatxua, edo hori, birritxan erosten duzuna. Ebentxe, gure bexamelak, gorputza, hartzen dau. Oingoa botatzen dako oiaskoa, barrura, eta ointxe bai, dala, oiaskoa, kurriera da, kroketa eran. Ez, hau bai aldozu egin, hori, oiaskoa kurriera da, soberakin horreikin, desegin eta bexamel batera bota, baina, soberakinak nire etxian, oiaskoa kurriera da itxautenean, ez da usasko. Ez, normalian ez da sobratzen. Baina beti sobratu alda. Beti asko egiten baduzu, beti sobratu alda. Eta honekin, bestela, kroketak ez dituzula egin, lasaina batean aldozu, kanelo batzuk, otutzen zaizuena, azkenean, bexamela, oiaskoa horrekin, nahi dugun bezala, egin aldugulako musaka bat, zeratik ez, baina era ezberdin batean, zapore ezberdinak, agian greziar bat bestaldean bado bakatuko nau,
baina Igual bai, baina Patri, sukaldearekin jolastu indara, beste batzuk esango dute hor bestaldean. Kroketak izan behar dute txipiroianak, urdai azpikoanak, makaiagoanak eta oinjoanak. Bale, punto, gehiago ez. Zeatik. Jolastera etorri gara bizitzan eta. Hori da, Eta hau musika lasai bat atzetik jartzen bauzu, Beethoven, bueno, esate izut duela 250 Osea, kroketak kurriera da Beethovenekin. Bai. Beethoveni ez, baina Charlie Chaplinei kurria pila gustatzen zitzaion. Beethoveni ez baina. Ez, Beethoven egon bizi zanean jaiosan duela 250 urte. Eta Beethoven musikaria, zuk ezagutu zenuela oindala 94 urte jaiosana. 92an izan zala Beethovenen estreinaldian. Beethoven txakurra bakizu olako mastina hundio. Ez, mastina ez. San Bernardoa. San Bernardoa. Vale. Bernardo... Deuna. Bueno, bakizu, gero, atera ziren urrengo guztiak. Bai? Beethoven, 2, 3, 4, 5... Bueno, 2 bai izan zen zineman, baina beste guztiak izan ziren bideoan bakarrik. Bai, zinemarako esan atera, eta ja ikusi izan zein zen, Beethovenen merkatua. Eta ez da izan bat 3 lagoen bat zituzten. Bitxia da, gaur egun ikuste dituzunien olako San Bernardo arrasako txakurrak, jendiak da, Beethoven. Bueno, ez. Guk izaten du, eta Beethoven segaitik aipatu da, ze Beethovenek, sukaldearekin ero ez dakit, baina bai, sukaldearekin badauka zerikusia, ze, bakizu Beethoven gaztetan emeretzi urteekin orkestan zegoen, baina... Sukaldaritzakin, hemen Garagardo horan apurtxo batera ematen baina Beethoven musikaria eta musikaria. Bestiak zer ematen duen, patxarra ematen zuten hori, oso tipiko, patxarrarekin elur artean, da, parkatu... Kopa txiko bat, atara jasoan da. Bueno, hau, Beethovenek esan oso maniatikoa, oso zaria kafia hartzean. Vale. Baina bere kafia berak egiten zuen egunero beretzat. Eta horretako ere baitzen zituen 60 kafe alde. Osea, 60 kontata. Hore 60 hartu, txigortu, birrindu, txikitu itxezin, 8 gramo zirela. Gaina, zenbatuta zeuzkan, zen neurria hori zan. Bere kafetera ero, berak berak asmantutako zan. Maniatikoa zan, A ver, munduko musikari honenetako bat izan dana, zerbaitetan berezia izan behar da. Eta gehien gustatzen zitzaionan jateko, plateretako bat, makarroia gaztarekin, baina bere garaian gutizi bat zan, eta ez zegoen horren beste aukeran, orduan, honek egiten zabena, gustatzen zitzaio asko sopak, ogi sopak, gero arrautza gordinarekin. Baina, bai, kafea egiteko, tipoa, eta bitu, Bienan bizizala, Bienan mundu mailan, UNESCO izendatua dauka kafetegiegatik, eta mundu mailan izendatua Biena. Beethoven gatik izan zen. Baina ez, Beethovenek ezala, baina sekule ezaguten kafetegietan. Ze berak bere kafea egiten zuen. Zu pentsa, pertsona 60 ale zenbatzen ibiltzen dana, guk holako bat izan genuen hemen gurekin lanean, eta antzeko, esan egin beste, baina... Gainera bebai, ondela 250 urte jaixosan bebai. A ber, nik usteot 120 pikura edo, baina, Alberto Koitxaua! Opa, musu bat Alberto zuretzak. Bueno, zigor, nik hau, nasketa, kroketana, amaitxu dut. Beraz, hau utzi bidogu ontxe, osten, gero, ibiltzeko. Eta gero pasako itxugu, irinetik, arrautzetik eta ogi birrindutik. Beste aukera bada, bakarrik, arrautzatik eta ogi birrindutik pasatzea, eta frikitzen jartzea. Baina ez da arrautza inondo itxasten, irina berda. Eta lehen antzinean jezuten. Ogi birrindua, arrautza, ogi birrindua. Bai, hori ja. Beraz, oskaiuran oia, eta segitxuan bueltauko gara, ekarrikot, olixua putxo bat, berotxo da bola, platertxo bat, paperakin gero garbitzeko, honen pausotxuak aurrera zera. Kroketak ez dut inongo misterioi behar, eta orkezpenak eta kroketa plater batean, dero. Listo, dana prest, hemen txeo lixua, berotzen, irina, arrautza, ogi birrindua. Hau, hotza, honek kroketak atarateko, eta honek ja kroketak ina dauzenean, hor jatu. Baina, a ber, ben importantia. Borobilak, luzengak, karratuak... Zigor, artisauak.
Baina hor batzuk esaten dugu kroketa izan behar du luze. Ez, nire gustatenak borobilak, baina borobil forma emate dutzetelako lan nahi barik. Erraxena, ez? Bai. Ez dira, batzuk dituzte kaston kroketa zarrak handiak eta esatuzun botxo. No azoaz. Eta hemen kontatu izan dugu, sekretu haiteko kroketa finak eta deseiten dienak hauan. Gelatina. Atzo gure ketxupari bota genion gelatina gehitu, eta horrekin irin gutxiago botatzen diezue, gure sasi ketxupari, parkatu. Eta horrekin, irin gutxiago sartzen diezue, gelatina sartzen diezue, eta lantzeko ez da horren zaila, eta berotzen dienean, hauan desegin itzen zaigu. Lehen kafea aipatu du, bai. Beethovenekin, txakurra ez da izan gustatuko zitzaion, pentsua, ez da zen mugo zioten. Horri bai, kiloa jango zituela seguro, baina famatuen gogoko platera ekarri zizkizu. Zein? Bai, famatu batzuenak. Bale. Lehenengoa, eta hau, kriterioak initze egiten zuen. Ez gauzen ez bariku baten, Ez, baina gaurka ez, famatuen mundu maila. Vale. Ernest Hemingway. Ara zurrutagatik eta zurruta gehiago gustatzen zitzaion, jatia baina honek hamburguesa perfektua nola izan behar zuen eta idatzi zuen. Hau da, kaparrondua bota behar zaizkio, ongarriak, lodia izan behar du, keja egiten zen, honek fin-finak ateraten dizkizutenak, koipetsuak eta ez, behar du, kanpotik ondo txigortua eta barrutik xamur-xamurra. Beraz, Hemingway heltzen bazan, gaur egun ikuste ditugun smash burger horretara. Eta zapaldu da siku-siku horrek esakon guztako. Ez, hartuko zen, da, keja jarriko zuen da. Gero, My Way. Frank Sinatra. Janari italiarraren oso jarraitzale sutsua eta asko gustatzen zitzaizkion orburuak honekin beteta, urdai azpikoarekin eta olibes eta parmesano gaztarekin. Gutxi eskatzen zaben honek. Bazekien. Gero beste bat, nik hau inolertu da zati izan olako, itxusi bat pentsatu, baina, fasismoa zeatik asmatu zuen. Mussolini. Mussolinik egunero ensalada jaten zuen zer egin baratxuri pila batekin gordinekan txas gainean botata. Hori olio eta horren ahotik atza, baratxuri atza eta zerronik ezan ateratzen da, Mussolini hori bai, etxera jatera juten zan, gero oso hori etxekua zan, ze hona. Gero, Elizabeth Taylor. Honi gustatzen zaion txilia haragiarekin. Han Hollywooden bat zegoen jatetxe famatu hori zutena, eta han, askotan joaten omen zen dastatzera, eta, horren maitalea zen. Charlie Chaplin aipatu izun lehen, kurria usatzen zitzaion, eta holan kurria zeukaten gauzak eta gustora jaten zituen. Jango zituen gustora kroketa honek orduan. Seguro ez. Eta, nola, hau? Imitazioan txarra zara edo ni asmatzen txarra? Napoleon. Napoleon, oso ondo, Napoleon Bonaparte. Honek gustatzen zitzaion oiaskoa marengo erara. Eta maren, hor guda bat izan zen, hango gude irabazi zuen, eta esan zion sukaldariari, prestatu idazu zerbait hau ospatzeko. Eta izan zen, eskura lortu zituela oiaskoa, karramarro batzuk, eta horrela, horekin egin zuen plater bat, eta gaur egun plater hori sukaldaritza, frantziako sukaldaritzan, errezeta hori existitzen da, eta aukera da egiteko, baina hori da, hemen esatu duen, ibaia, itxaso, ibaia, eta hortua, ikuilua nazten ditu, eta hor da, horko errezeta, eta Napoleon horren sale zutxua esan. Eta gero, Winston Churchill, honen rosbiza gustatzen zitzaion pila bat, Mark Twain, honena Oliver Twisten, honek asko gustatzen zitzaion ostrak. Ostrak modu guztietela. Gordinik, eginda, erregozita, ostrak egunero jate zituela. Zuri buruz holan idazten badaue? Bai? 100 urte barru da. Zauen Zigor Iturrieta izeneko aurkezle bat Euskal Herrixan, da ari gustatzen jakon pila bat, zesan osabien. Bat esatearren, ni pixkat Andy Warholen antzekoa naiz. Oso gozozalea. Beto. Bai, Andy Warhol oso gozozalea zen. Pentsatzen tomate sopa izango zala bere gustokoena? Ez. Hori, badokan nire bai, Julio Cesarren traza pixka bat, planta honekin eta gintzeko errestasun honekin, eta horri zain zuria gustatzen zitzaizkion. Beto. Bai, orduan, Warhol eta Cesarren erdibanako,
Garizain zuri batzuk hartu, eta hor azukretik pasata fregituta. Azukretik pasa? Garizain zuri bat. Hori. Bueno, bai, trampantojekin hasi ginen atzo da ikusten dut Ni arretza fregitxo, ni Patri eman arretza fregitxoak eta listo, ni horrekin zoriontzun naiz. Edo arrotzak edo modutan, tortillan, barde zaite, garizen zuri tortilla bat, naskia, patata tortilla, gure jefan zenarrak egiten duen hori, patata eta batata. Hori da, batata tortilla, edo zer, tortilla. Bai, pero arrotzakin. Ba, bueno, nik kroketa salia, balas asko, nik kroketa gustatzen gara, gainera, bueno, gaztaianak, urdaiazpikoanak, oiazkoanak, eltzekarianak, txoixuanak, bai oso goxuak oran pikantiak. Itxe itxuztula txerrima zail batzuk saltzan, horren abe, ikarak gustatzen. Oie, bai, ez sobratzen normalen gure txian, oie, bai, esaten zu, honekin bi harringo du lasaina bat, eta bihar ez da heltzen. Horrego bai, ez baituzu erosten gehiago, ez duzu ingo lasaina. Hori da, orduan, nik frigituko ditut gutxi batzuk, gero jarraituko bitxen, eta horrek, ba, bueno, lantalderako egingo ditugu. Baina, momentuz, oiez batzuk itxen, ia, dengo probabuko dugu, olixua, zelan dauen, ondo. Hor txiste bada da oso ona. Oso superrona. Jo, Sigor, igual konta duzu 18 aldiz? Konta berriz, venga, konta berriz. Zer esaten dio kroketa bate beste kroketa bate? Hori ezin konta guier. Apa, oin esto kontauko. Konta, venga, goguakin geratuko zaete. Konta zen, badau jende berrixa orantxoren ikusten. Eta hor, temperatura zein izango zen, 180 gradu izango zen hemen egokia. Venga, Sigor, ez haitxe pikau, konta o estralurtarren txistea. Baina, ezagutzen dute. Ez dago ezagutzen. Baina, kontatu dut inozala. A ver, nik igual ezagutzen zaitxuarako asko. Igual kamaratik kanpo. Baina hemen daudela txorienen eta batean estralurtarrak ateatzen dira. Zer ringo zenuke, Patre? Ez dakit, izutu, ies egin. Kroketak mundu guztiai gustatzen zaizkiota. Ona dala, aie. Txorieneko klasikoa handi bat. Beste handi bat. A ver, adinean kontua dira, Biteli. Zuri betorriko zaizu errepikatzearen kontu hori, Maila hortan gaude gehienok. Baina, bueno, gero hori edo. Ez hartu txarrera, Sigor. Aleseko jarriko du, Sigorren txistea moztu. Hola, Nigor, jarriko du. Eta listo. Ez eskendu, ez moztu. Hau zentxura da, ez dela. Zentxura. Eta, oin gabona datozen ontan eta, kroketak etxe guztietan ingo dituzue barra, abakizue. Olioa, jarri hor egurrian eta fregitu kroketa beldur gabe. Kroketa bada gauza bat, lehenago egun hauetan egiten joan azaretena, gero izoztu, eta gero egunian bertan, juna aurreratzen. Gure txian bintzat, beti lehenago juten gara, bexamela amari eraman, eta bera dartiza bolak eta egiten. Nik masa egiten dio, berak ez da, Sigor, masa egin. Abako itxaua. Baina, bera nahi du zerbait egitea, gure ama behar du zerbait egitea, eta lehen egia da, masa egitea beti, urte, gaur biguna atea zait, ero gaur lodi egia da, ama, pixatu, hartu pixu erabili eta beti berdin atrako zentzue. Hartu litroako, bota egizue, 110 gramo irin, 110 gramo gurin. Testura nada, bera. Eta normalean beti ondo aterako zaizkizu. Hombre, begi egiten baduzue, batzutan, normala da moduan, biguntxo bagatako zaizkizu, eta beste egun batean, loditxo, Bai. Eta bigun baldin badao, oso bigun badao, hori berotu alduzue bexamel hori, berotu berriro, eta bexamel hori gelatina bota jozue. Gelatina, ero hartu almidoia bota jozue. Hartu almidoia irakiten dagoenean, eta gero utzi osten berriro. Bai, lana doblea da, baina mintzat bolak ingo jozue, ze bestela desesperatuko zaete bolak iten, egia esan, jateko izango dira munduko kroketa oberenak, baina bolak egiteko, gaina dana... Desespera bengo zai. Bai, orduan, horre badauka soluzioa, Orduan, berotu mazta hori berriro, kontuz, eragin ondo adazkarekin, ze itxatzi egiten da bestela, baina gero, loditu zazu, Bueno, olixo hau gordeko, gero kroketa gehiago itxeko, tontxo atara platertxo bat, hola, razioko lau edo izaten diena. Lau, bale. Eta, lagunok, ez astu, bi egun falta egite maratu irako, hemen daukago, bizi bedi bizi poza, eta, beti, aste hauetan esaten nahi garana, 100 urte bizi nahi ditugu, baina 100 urte ondo, osasuntxo, eta fizikoki ondo, buruz ondo, eta horren
ikerkuntzara bideratuko da urtengo EITB maratoiko dirua, eta ospatzeko, kroketatzu jana ditu. Hori da. Hori da, berez, razio hau, elkar banatzeko eingo, ebentxe gure, kroketak, oiasko eta kurrianak. Ni txiki hartuko otzago modala. Mono, ez? Ja, ez dakit. Bitxuse krematxu. Sego xo. Bueno. Kurrianak ez da inun jan dituen. Tokin baten jan dituen. Kurria gustatzen magatzu, eta kroketa gustatzen magatzu, onena. Batre, hau edo nahi gustatzen zaio. Hau oso na da, eta honek ez du, inungo ongarririk behar. Ongarri behar baduzue, segi gurekin, da hurrengo errezetan, horra aurkituko duzue, baina honek ez du ezer behar. Egia esan ez dakit nola esango dutenan. Guk furikake deituko dugu. Furikake! Zigorritu horretan. Dago, sukaldaria oso grazioso da. Haito ba! Bueno, balan, zimal guk tontak irekutzi. Ez dakit zekatik esate duten ez. Bai, egia, ez que provokatu itzen dira. Bai. Bueno, furikak egin bardu. Horretako osagaiak hemen dauzkagunak, naiz eta bestatzuk izan aldiren, nori algara biliko du, gero hemen dau katxubusia, hau da, atun, lehorra, gero wasabi hautza daukagu, sesamoa bi eratara, txigortua eta beltza, azukre pixka bat, eta hau, beraiek ongarri moduan erabiltzen dute, ez? Nori alga esan dut? Bai, nori alga. Eta beraiek ongarri moduan, berdina, arroz gainean, gero arrantza frejitu baten gainean, nahi duzuna. Nik, askarritearren da, konbu eskarri dut hauen, udon espaikiak, soba, edo hone direna, azkenian dira, harto beltz fideoak, baina 6 minutuan egiten direnak, askar, eta horri botako dugu gero salteatu eta pixka bat. Nola egiten da? Badana birrindu eta nahasi, horrela. Nori alga eotu eta katilu batean jarri. Katxubosiarekin ere berdin ingo. Sesamoaren bierenak ere birrindu eta katilura. Gainerako sesamoa txigortu ingo dugu eta bere katilura wasabiarekin eta azukrearekin. Gure fideoak egosi, ostu eta ero salteatu ingo ditu eta gainetik gure ongarri hau bota eta zerbitzatu. Orduan, hau egiteko behar duzue, nahi eta nahi ez, eogailuat, honek kafea ehotzeko erabiltzen direnak, eta hemen ja niragoeneko, bi alga horri ero osto, inditut ehotu ditut, eta egia da, hemen alga usai izugarria daukagula, eta ehotzen danean gero eta gehiago emango digu horrek. Eta, hemen jungo naiz, katxubosia gero ehotuko dut, dana katiluan, eta nazten jungora osagai ezberdinak. Beraz, igor, salantza, ointxe, kafia itxen dugu bakoitzean, nori zaporia izango da? Itxaso zaporia izango du. Bai. Berrikuntzak. Eta honek dauka, azkenengo zuztut hemen ehotu nuela almendra batzuk, orduan almendran, baina, ondo garbitzen dugu, ondo garbitzen dugu. Horago, txorieneko kafian sekretua. Izena, furikake, dator furikakeru aditzetik. Horrek japonieraz nahi da bezan hautsestatu. Eta azkenean hori da ez, ongarri bat, sopetarako, sushian gainetik botatzen dana, oiaskoan gainetik, fideoen gainetik, eta, gaur egun, Japoniako gastronomian oso edatuta dauen zeo zer, baina nahiko berrixa dana, 20. mendean sortutako ongarri bat da, ez da oran betidanik egin dela. Eta gauzia da, 1920an, Japonian basauela olako elikadura gabezia, eta orduan sortu zabien ongarri hau, putxo bat, grasixa emoteko arroz txuri normal batei, ez? Eta azkenian honek zitxun sesamoasiak, gantza emoten da bienak, basaukan, soja saltza, azukria, gatza, putxo bat, oran badau, bertsio basikoa dana, hori deitzen da, gohan no tomok, hau da, arrozaren osagarria. Dau bat, iten dena, hori soja saltzarekin eta iten dutena, gero hartu eta hemen berotu eta lurruntzen usten dute, eta gero hori lehortzen utzi bat. Hori izango zen, luzea, guk aurrengo du, gaur hemen errezena dana, ehotu eta keitzia osagaiak, orduan, hemen ehotuta, jongo da oin, katxugusia dala azkenean atun lehorra, beren hango atuna, ketua batzuk egiten dute ketu, eta hau lehorra. Honek benetan oso usai potentea dauka,
ez dut esango atsegina danik, ez da gutxego ere ez. Eta hau erabiltzen da, beraien dasi salda egiteko osagai nagusietako bat hau da. Ordan hau ere, eotu. Gero, hemen dago wasabi hautza. Pikantea. Bai, ero pikante bat. Nahi duzuen pikantea, pipermina baukazue pikantea. Azukre pixka bat, beraiek ere beti botatzen diotena, eta oin botako diot, gero jungo naiz hemen gure hasi bieren, sesamoa birritzen, da bestea txigortingo du. Eta jarriko dena daia, soba bitu. Fideoak, hartu, gatza, eta 6 minutuan, norbaitek 6 minutu hartuko izkit? Hemen txe, nik jarriko zu. Bai, baina ere bizarekin bakizu 6 minutu horrek guztia. Nik kontrolko zu, Hori da, eskerrik asko. Fideoa barrura, eta hauek 6 minutuz, hortxe, irakite. Oso ondo. Ointxo ez, wasabia jarri dozula, pikantia, bakitzu, wasabia dala errefau bat, errefautxo bat, horan Japonien daukiena berezixa, eta hortik ataratzen dela wasabia, hori dala lehorra, hautxestatua, eta gero hori urakin edo olixuakin nahazterakoan lortzen dugu pasta berde tipiko hori sushiakin zerbitzatzen dana. Alatabe, guk hemen mendebaldian ezagutzen dugun wasabia, ez da normalen wasabi purua izaten. Nik ez dut aurkitu ino. Hautzea, hau da, hango arbi pikantea, geiz, gaina gero siapea eta gehitzen diotzen, eta horrekin iten dan hautz bat da, baina wasabi oso garestia, baina ez dut aurkitu. Tienes zan, bueno, ordaindu behar ordainduko. Ez dut aurkitu. Diruagatik izango. Diruagatik izango, ez, bai, aurkitzeko egisa da, saia dela, olako denda oso espezializatutan erosi da interneten, edo bestela, lagunen bat Japoniera joaten bada, ara joateko, ez? Nik ekarri nauen, hori esan dakoa, handik ekarri nauen wasabia, Japoniera joan nintzenean, furikakea bebai, han erosi nauen. Bai, egin da, ze han, souvenir bezala, dia olako katilutxo batzu, jatetxietan eta aukitzen da bienak, edo zekinan, hementxe basauen lehen, ez? Olako bandejatxo bat atatzen zuen, olixua, ospina, azukria, gatza, arroz... Konboia deitzen da. Hori da, konboia. Hitzuenak isen. Horako konboia, Japoniako konboian beti dau furikake ontzitxo bat. Beraz, bitxea. Etu, konboian hitza, ez nagoen ezagutzen. Ez un, konboia jarri dituzu hori, bueno, uste lehitzen guri, horrela deitzen zan da, konboia zan hori, olioa, ospina, gatza eta piper beltza. Eta, hori, dana batera eramaten zena, hori zan konboia. Nik euskat beste izen bitxi batzuk, egunerokotasunean erabiltzea ditugun objetutarako gastronomia munduan gainera. Adibidez? Furelelea. Hori da, izoskiak ataratzeko koiaria. Furelelea ditzen zaio? Furelelea. Gure etxean simple hau deitzen genion, eta jatetxean deitzen genion izoskiak ataratzeko koiara. Sakabolasa, alegia. Luziagoa. Zu dendara edo arraindegira supermerkatu batera joaten zarenean, da badauan zenbaki xakatarateko makinia, zer den txanda eta hori errespetatzeko, txandako tiket gatxarroa. Turnomatikoa. Zelan? Turnomatikoa. Urren horako, bale. Orduan galdetze turnomatikoa. Ostra, horrek hitzak ikuste dituzu, eta bago afriki bat gero jongo dana, eta parkatu, turnomatikoa. Bueno, nik indot olako bat, oza, jonda. Ez da esaten Leroy Merlin, esaten da Leroy Merlin. Bueno, hori ja beste gauza. Horretako da. Eta bakitzu adibidez nola ditzen dien, bananak eta jate ditzuzunean, banana zuritze dozunean, horrek orbanak txurixak ataratzen dienak. Bai, aritxoak. Bai, aritxoak edo floema paketeak. Bueno, aritxoetan geratuko gara. Nik uste dut aritxoak ikastea, ez? Gaina jendea jakingo du bananarekin, haren aritxoa direla, ez? Zertzean zintzilik geratu zaizuna, gero bananan erori dana. Azkena. Janari eskarreko lan lekutata soi esenean, ketxupa, maonesa da, holan hartzeko, atzitxu holan ontzitxo txikitxo batzuk. Hau, katilutxo batzuk ero eramateko. Horredi, sufle kopak. Eta horrekin ja, nahikoa, furikakea, turnomatikoa, zupzenan deitu etzazulen, konboia. Konboia badauka zentzua, hau lan talde bat. Ezaten da, egunero ikasten dala gauza berri bat, gauzuek ja 6 gauza berri ikasituz. Bueno, ni hemen txigortzen nahi nahiz badakizua, sesamo hasiak eta holan, batzu saltzen dituzte txigortuak,
hemen dauzkat normalak eta beltzak. Batzuk errein jatzu. Beltza diela, kostatu zaitea aurkitzea, baina aurkitu ditut. Hau, txigortuko ditu, sartuko du, eta jazta, gure nasketa badaukagu. Hau, gero, poto batean hermetiko lan itxita, lehorrean, hori, erabili gauzei botatzeko gainetik. Ensalada bati baita ere. Horre, onzan, sasoi bat, modan jarri zala, nola zan, gatza honekin. Nori algarekin ere birrinduta, ero sesamoarekin ere badago, jende batek etxean izaten duela. Gomasioa. Bai, gomasioa, hori da. Hemen, hau izango zen komplexuagoa, eta, ikusi duzu moduan, osai gehiago dituena, baina berzio ezberdinak daudela, Hori, gomasia, sukaldaritza makrobiotikoan asko erabiltzen da, eta arda, ez dakit proportzioak zeintzu die, baina da, gatza eta sesamoa. Eta sesamoa. Orduan, hori, janarixa igual, hainbeste gatzez botateko, botaten gako, berakin nahazitxa, eta holan gantzak gehitzotzazu janarixai. Eta goxua dago, Nik wokean salteatu beharko dut, ez? Nola ez? Hori bai, oliba ez dut erabiliko, ekilore oliba erabiliko dut, ze zaporea nik gaur, honek ematen dion zapore guztia nahi dut ematea gure furikakeak. Osea, horrek izatea, eta honek? Minutu bat geratzen jako. Vale. Gure, azkenean, honek fideo hauek dinak harto beltzana, trigo sarrazeno, esaten dan erderaz, hauek zaporea badaukat eta nortasuna. Eta lehengunean esan izun, ez aidala gustatzen harto beltzan ogia, baina agian animatu behar naiz, da txorienen ingo izuet harto beltz ogia, zen lehengunean, daumaten naiz galdetu zidan, aber errezeta inaldu da, berak hartzen duela, ezin duela garirik hartu, glutena ezin duela, eta agian animatuko naiz olako moldeko ogi bat egiten. Harto beltzana gustatzen jat, fideoak, eta krep gaziak honek galeteak deitzen die, Frantzian itxe dituztenak. Bai, galetak. Horrek harto beltzak egiten die baita. Zeko zuak. Hau ostutzen utziko pixka bat. Vale. Gure fideoak ere minutu bada ja inda daude. Hauek, iragazi eta salteatengo ditu eta gero gainetik botako du furikakea. Besterik ez du behar. Oso ondo. Eta 2 egunetan, bakitzue zer datorren gure zita, urteroko zita, EITB maratoia. 2025ko leloa, bizi bedi, bizi posa, zahartzaro aktibo eta luze baten alde itxen dauenak. Berez, etxu hau. Bai, hau egon esaten, alarma saltatzen zuei, jun prestatzen zuen ekarpenak, abixatzen zauen, azkenean ikerkuntza fango da, bai, osasun mentala eta osasun fisikoa aztertzera, eta bai, nork bere mundua zaindu biharrez, aldarrikatzea eta kontzientziatzea, ez? Ze biharra badau. Beraz, ekarri zuen ekarpenak, hanekongo gara telefonu hartzen, eta esandakoa, bizi bedi, bizi posa. Bai. Hemen beti esaten dena, aldu zuen ekarpena, berdin da, euro bat, 2 euro, 5, 10, eta horregia da urte batzuetan, nik gehien jaso dudana 1000 eurokoa izan da, 1000 euroko ekarpena, eta hori entzuten duzunean, gaina beti galdetzen duzu, zenbat? 1000 euro? Eskerrik asko, eta ez da izan, eta batzu gainera asaltzen dizute, etxean ze bizi izan duten, eta kasuen bat zer ikusia zeukala, eta, holakoak eskertzen dira, baina esan dakoa, ez du zetan izan behar 1000 eurokoa, ez da gutxego ere, batekin balio du, eta beti esaten duena, deneok emango genuke euro bat, 2 milioitik gora lortuko genituzke, Hau, barrura, eta, gure fideoak indituguna da, ostu inditugu, oin pixkat hor eskurritzen utzi, eta salteatzea berriz. Hemen, nik, dastatuta daukabet, arrautza frigitu baten gainean. Eta esan, arrautza frigitu baten gotera, baina, zerbait ezberdinak hartzera, hemen arrautzak eta askotain ditugu, fideo hauek, salteatengo ditugu, eta nik berez fideo hauek etxean ingoan dituguzke, baratxuri pixkatekin, zen ni espagetiako da mostratzen zaizit. Baratxuria eta persillarekin. Urdai azpiko izaten badute ere botatzen dizio pusketa batzuk, eta hor salteatuta zoragarri daude. Lugan batzuk, azten gara gauzak gehitzen tago. Ja, baina hori, gaur gehigarri bakarra nahi diogu bota. Bakarra hor, bosei osagai badauz, beraz, ez da kontu txikia. Biteli, baina hau da lehen, egin duzun kurria bezala. Kurria bakarrik ez da bakarra. Hainbat osagai, kurria egiteko berdina, guk egin dugun berdina egiten du. Hor, bakoitzak, bere nahasketa egiten du, gustatu zaio nahasketa egiten du, eta hor ja, gustuen arabera, eta bakoitzak ikusten du. Betxu biot? Ia, bai, betxu. Horrek egin behar duzu? Bai ez? Bueno, zu jane duzunakin. Nik platasakon bat txuria atatzen badiazu. Noski. Eta, Hau. Venga, berdin zait, hori, fenomeno.
Biatuko sotz batzuk zuretzako? Ez daude. Ez dauz. Ez, bi pare ez dauz. Olakoak. Itxos? Ne tamainukoak ez da. Ez, bueno, sardeixakin. Bai, klasiko handi bat sekul ez duela faiatzen. Gainera, egia da, Japonian izate dituzela olako plater simpliak, eta da, azkenian, apreziatzeko, hori ez, kasu honetan hartu beltzan zaporia, eta ez dira asko komplikatzen. Osagaia ona bada, ez da asko bihar. Jak. Dituzena. Listo. Lagunok, hemen dauzkazue, gure fideoak furikake ongarriarekin. Sardexka edo sotzak. Ni sardexka. Bai. Bai. Sotzak... Jolaztera etorri gara, lehen esan dugu. Horrekin zurru bat imarko zu. Gaina, bueltak ematen, sotxakin. Honek hartzen, Son Goku honen hartzen zabezan. Eta Son Goku da referentzia. Muntxe sardexka gehiago hartuko tola. Ez, segi, sotxakin. Oso goxuak, Esan dakoa, simpletsuak, baina dauki Japoniako zapore dana, Ostras, motan dutza, Noriak emate dut zapila bat, nortasun. Ona, eta hemen bitxu zematatzen zaigun, Hemen egun pila baterako daukagu. Urte baterako. Eta hau esan da, hau, klasikoa da. Japonian, eta guk ekarriko duguna bihar dira, klasikoak gertu daukoak. Nik bat Euskal Herrikoa, eta zuna da, nik bat Katalunia aldera. Kataluniako. Bueno, hori bihar izango du, eta zuekor bestaldean, gurekin, beraz, ondo izan, bihar arte.